Fernandoren txokoak ibilbidean gaude, eta Fernandori buruz zehose gehiu ikasteko presnago. Jose Mari, zerekin hasiko gara? Bueno, ba, Amezketako plazarekin hasiko gara. Eta Amezketako plazan, Fernandoren garaian eta gaur ere bai, bueno, etxe nagusi bat daukagu, udaletxe esaten zitzaiona, bai? Konsehu esaten digu guk Amezketan, baina Fernandoren zati importantea zan hau, ze Fernando Menditik etortzen zanean, Arrarartik etortzen zanean, ardiak utzita da, igande iluna barretan eta bersoetan etxe honetan egiten zuen. Eta bere bertxorikola famatuen hau. Fernando Fontzan apeizaren gana, ba, bere urteko elizkontuak eta argi zauzkala esango zuen zedula dokumentu baten bila, eta apaizak galdetu inzionea nola sinistatzen zuen berak, ba, hiru persona eta jainko bakarra, eta bat jainkoa eta beste jainkoa, eta berak esan zuen, ez dakit sagarrik eukiko zuen, baina sagar batekin, bueno, hemen se daukazu, ba, sagarra, kolorea, tamaina eta guztuarekin, hiru gauza dira, baina sagar bat da. Orduan, behar bat da Fernandoren bersorik ezagunenetako hori da, eta esaten dute, ba, 19. mendean eta apeizak jainkoaren misterioa esplikatzeko, Fernandoren esaera hori ibiltzen zutela, ez da? Jose Mari, hemen daukagun etxe berritu hau ze, zer da? Hau Fernandoren bizitzan oso importantea. Fernando 1764an jaio zen eta ezkondu 1780ean. Orduan, ezkondu eta etxe honetan jarri zen bizitzen. Zer narro hona zen? Bai, hona zen. Beste, 1910 seme ekarri zituen mundura eta hona zen. Fernandoren bihotzean gaudela esango nuke momentu honetan. Hemen ezkondu, hor bizi eta horri hain zuzen. Fernandori buruz oso pasarte bitxiak entzun ditugu, ez dakit danak benetazkoak izango dian, adibidez bere burua bota zuela errekara. Gertakizun eta pasaizuetan hori esan gehien maiten nuena, ez da, berandu etorri zala, emazteak atea itxiziola eta esan ziola, nik zurekikoak egin ditut eta nire burua errekara botatzera nijoa, bota zuela, emaztea atera zala gizara joaren bila, eta Fernando ateatzean zegoela eta atean sartu eta handea kanpon geratu zela. Fernandoren ipui bezala, kontakizun eta paseizu bezala, ez ditek esan. Nik uste Fernandoren doerik ederrenetakoa dela, hitzezko jokuetan sartzen zanean bera ez da. Ze izendu sakurrak eta pitxite eta kaka egiten aldo, pitxik egiten aldo, ipurdia itxita. Hoi bai dira da Fernandoren historiak ez da, hau da, itzarekin jolazak egiten dituzena, baina Fernando gauza bat hartu zuen eta bota egin zuen eta horiek seguru asko kanpotik pertsan zintzirik, bueno, kanpotik ikarri eta pertsan zintzirikatu diran historiak eta pasadizoa dira. Nik uste oso historia polita dela Fernandorena eta Amezketa aurten oso ondo portatuko zaie Fernandori. Ze ondo. Gau betetzen dira, 250 urte jaio zenetik? Jaio zenetik, hori da. Hemen plazan da ikusten dituzuenok eta nire ere bai, Fernandok egin gaitu Amezketarrez. Beti gure haurtzaroan da Amezketatik kanpo ateratzen ginean, guazeazu da Amezketarra, Fernandoren herrikoa ez da, orduan, Fernandok egin gaitu Amezketarrok Amezketar, ez da? Babadak izue bilbide hau, zuen zain egongo da, ezkerrik asko Amezketatik Marta Elvira Euskal Herria zuzenean.